Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Kaixo lagunok, ze modu zaudete, gaur hemen gaude balkoian, haize pixka bat hartzen, eguraldi ederra dugu eta hemen txeba, zuek ere izango duzue terraza bat edo balkoire bat edo lehioren bat, komeni garrera da, haize hartzea, hanburu atera eta bada ere egotea. Eta gaurkoan zer egiten ari garen hemen? Ara, kirola! Kirola, baina kirola beste modu baten, musikarekin egingo dugu kirola, horretarako nire kiroleko arropak jantzi ditut. Eta presnago, kirola egiteko, beroketatxoa lehenengo, pixka bat korrika. Gora eta bera, aurrera, arnasa. Eta korrikaren abestiarekin dantza egingo dugu, eta horrela balkoian korrika egingo dugu. Goazen ba! Korrika! Goazen korrika! Orain bestaldera! Kaixo Martínez, kaixo Martínez! Esku agora! Eta vuelta! Goazen ba, korrika! Goazen korrika azken txampoa! Gelditu! Oso ondo! Ene lagunok gaureki DJ lanetan ibili da! Ze ondo, oso ondo eskerrik asko! Eta laguntxoak, badakizue, korrikaldia egin ondoren, ondo hidratatu, ura edan. Oraintxe nuani, ura edatera, egarritzu nago eta. Ara maitiak, hurrengoan, gehiago berriz egongo gera elkarrekin. Ondo segi eta zaindu!